EITB-en betienik egonda erabilera politiko bat. Egia da, ni ustez, orain dagoen erabilera ba, oso lotzagarria dela eta izan dela, ez da. Ingles askok ere, eskozi harrek erabiltzen bat nima dute joate edo galestarrek edo nox. Onartuko lukete arazo handi egiren gabe. Hori hemen pentsa ezina da. Teknologia berriek eta aldatu dute informazioaren ADN-a, baina kasetarien ADN-a oraindik ez da aldatu. Horrek sentitu behar duena da etak mehatzatu bagin badu, ba, jakina da, beldurra. Eta hori ere erabili du etak, jakina baietz. Eta izan da botere faktiko bat. Ez da hori izan den izan da.